Dagoeneko amaitu ditugu plaza eraberritzeko lanak, Next diru laguntzetatik lortutako diru laguntzei esker, gutxi gorabehera €1.000.000 inbertsio lanak burutu ditugu. Aurten, 100 urte beteko ditun plazaren eraikin hau eraberritu da guztiz. Hemen ikusten ditugu bai zutabeak, egitura guztia, baina hemen ikusten ez da estalkia ere berritu da, irazgaiztasun geruza berri bat jarri zaio, euri-uretatik babesteko, eta gainean dagoen azalera hortan guzti hortan panel fotovoltaikoak jarri ditugu hemen herriguneko eraikin publikoak argindarrez hornitzeko. Babes berezidun eraikin bada, orduan esku hartze mailan neurri bereziak ere hartu behar dira. Guk arkitektu eta parejadorez gain, restauradoriekin ere egon gara, kolorien estratigrafiak desberdinak egin ditugu. Esku hartze ugari izan ditu, gehien bat beko partian, eta nahiko egoera eskaxien zegoelako. Eta gero aldaketa nagusia izan da tolduena. Toldu hauek saiatu garena da, eraikinean izaera asko aldatu barik, barruko konfort egoera hori pixka bat hobetze aldera lanak egiten.